Dokumentuen atala da hau. Udalekin intranetaren barruan sartzen dugun material guztiaren kutxa. Alde batetik bideoak, beste batetik dokumentazio guztia, artxibo guztiak, beste alde batetik argazkiak, eta laugarren zatian erreportaje eta elkarrizketak. Dokumentuak eta jardueren artean dagoen aldea argitu nahi dugu orain. Dokumentuen atal honetan, artxiboak, argazkiak, bideoak bere horretan sartzen ditugu. Baina, jardueren atalean, testuinguru baten barruan. Adibidez, dokumentazio atalean klikatuz gero, azalduko zaizkigu egitasmo bakoitzean erabilitako artxiboak. Baina egitasmo horren nondik norakoa, noiz izan den, ze gai zerrenda landu den saio horretan, ze artxibo erabili diren argazkiak, bideoak eta bar, jarduerak atalean aurkituko dugu. Dokumentazioen atalean, soilik artxibo hoien zerrendak, argazki hoiek, bideo hoiek, datekin, noski, baina kokatu gabe, testuinguru edo kontestualizatu gabe, nolabait esatearren.